Baina zuk lehenago, txortan egin baino lehen, kikirraren tamaina galdetuko duzu, ezta? Ongi etorriko nauzun etzokora, laganduran dalera. Bai, hori entzun behar izan nuen aurrekoan. Ikasle batek esan da, Ikasle batek. Kikirriga zer den ez dakienak, kikirriga zakila da. Gauden horrela talde baten, ala bospasi ikasle, eta nindeu. Eta bazoen ikasle bat, azaltzen berak egunero txortan egiten duela. Egunero. Neska lagunarekin eta neska laguna ez denarekin. Genekin, egunero egiten duela. 15 urte, 15. Norik, bai, hori izango ziur gaina. Ziur gaina, bai, eta ondo. Eta batean, izeldu, niri behiratu, eta esaten dit. Baina zuk txortan egin baino lehen, kikirraren tamaina galdetuko duzu ez. Gutxienez, 18, 19 edo 20 zentimetro izan barritu ez. Barkatu. Galdera hori, 15 urteko unbezistri batek egin da, benetan, zer demontra dago. Euski, nire erantzuen izan zen, bai, noski, bai, nik beti kikirraren tamaina galdetzen dut. Izatez, badazpada ere, nik metro bat daramat beti. Hemen daukat, zeurean neurtzen utziko,